haien horrez txalo handi bat merezimendua daukata. Zerbaiten dakor egin ginduen arañainoko bidia, naiz etzen erresa izaten mendin hartzaintzan ibiltzia. Baina ona zen dolar batzuek handikan ekartzia, biba Ameriketa eta biba Euskal Herria. Amekaolako ibilialdiak aparteko lurra handitan, batzuk negarra ere egin zuten hanbakartadietan. Baina gauza asko Euskal Herrian ez zagon denbora hartan, eskerrak handik horritako golarrak itzen den bertan. Laugarrenare finitzeko eginen dekantatu, humor herrian bildu gera eta ederkide gu bazkaldu. Hurrengo urtean nahi nuke berriz denak hemen bildu, nere partetik danai goraintzia eta